Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Donostian eta inguruetan bizi garenok badakigu hiri garestia dela gure Donostia. Metro karratu garestiena duela eta batazbesteko alokairu garestiena ere berea dela. Azken urteotan gora eta gora egin dute bai salmenta, bai alokairuen prezioak. Baina hau dena ez da kasualitatez gertatu, udal gobernuak duela asko egin zuela apostu turistifikazioagatik. Eta hain txiki eta mugatua den hiri honi, leku bakar batetik atera diezaiokete turistentzako alojamendua sortzeko lekua. Hiritarrei lekua kenduz. Hala, 34 hotel berrientzako lizentziak eman ditu udalak azken urteotan. Eta gehiengoa, lehen bizilagunak zituzten eraikinak ustuz lortu dituzte. Orain pentsa ez da harritzekoa, geroz eta etxe gutxiago dago Donostian. Eta eskari eta eskaintzaren balantzean, etxe bilatzaile asko eta etxe gutxi eskaintzen direnez, prezioak gora eta gora ari dira egiten. Eta hemen datu batzuk, 34 hotel berrien lizentziaz gain, 1272 etxe turistiko daude Donostian. Eta hoietatik erdia baina gehiago, erdialde eta grosen daude kokatuak, etxe bizitza arazoa areagotuz. Espekulazio lazgarri honen kontra, Donostian eragile ezberdinak bat egin zuten pasaden maiatzaren 22an Katalunia enparantzatik manifestaldi bat antolatuz. Bertan eragile ezberdinak topatu genituen eta haien inguruan gehiago jakin nahi izan genuen. Beraz gaur Donostian dagoen etxe bizitza larrialdiaz arituko gara, gonbidatu berezi batzuekin. Ongi etorriak Marruma Kulturalen solasaldi berri batetara. Marruma Kulturala. Bai, kaixo, Josu Lonbide naiz, Donostialdeko Maizterren sindikatuko kidea naiz eta egiako etxe bizitza asanbladako kidea baita ere. Bueno, Maizterren sindikatuaren ideia orain dela urtebete luze sortu zen. Hasi ginen maizter desberdinak alokairuan bizi ginen hainbat pertsona elkartzen eta pentsatzen bazegoela hutsune bat nabaria zana, etxe bizitzaren alorrean gertatzen ari zana alokairuekin borrokatu bartzala eta borrokatu bartzala egoera hori pairatzen ari ginen pertsonek autoeraketa prozesua bultzatuz. Horretatik abiatuta poliki hasi ginen bilerak egiten eta justo pandemia zita aste bete batzuk lehenago, hilabete inguru eskaz, hasi ginen lehenengo bilerak egiten eta justo pandemiaren joi guzti honek gainean eroizitzaigun. Gure lana hasiera batean gure plangintza zen nolabait aurkezten joatea, zer erramintak egingo genituen eztabaidatzen joatea, baina pandemiak baldintzatu zuen hori eta emergentziazko erantzunak ematera bultzatu gintuen. Gure lana hilabete luzeetan izan zen nolabait eskaintzea erramintak eta eskaintzea baliabideak eta elkarlaguntza alokairuaren arazoa pairatzen ari ziren, langabezian geratzen ari izan jendea, ertean geratzen ari izan, ezin ordaindu zebilena, eta hor sortu genuen halako sare bat Donosti mailan hainbat pertsonen laguntza trukatu genuena. Arazo ezberdinak daude lekuan lekuko, auzogune edo zonalde ezberdinetan, baina badaude amankomunak diren arazo batzuk. Argi eta garbi alokairuaren prezioa, erregulazio ez da hori, puru gogorkeri hori oso ondo ulertzen dela, kapitalen mesedetan dagoen instituzioa eta nolabait egiturak eta hiriaren logika guzti hori ez du nahi alokairuaren prezioak erregulatzea, ze bukatzen zaio txoioa, eta bestetikan argi eta garbi ikusten da, batetikan alokairu publikoko etxe bizitzen falta nabaria, piso turistikoekin gertatzen ari da dana eskandalo bat da, gurea bezalako hiri batean hainbeste ehundaka pisu inbertsorako eta etekin ateatzeko bideratzea eta pertsonak babesteko. Eta etxe hutsekin gertatzen ari den guzti hori, nolabait horrek ematen gaituen panorama da ezinezkoa zaigula gure auzotan bizitzea, ezinezkoa dela emantzipazio proiektu bat garatzea jende gaztearentzako, jende heldua pairatzen ari da, pensionisten egoera oso larria da, pisuekin gertatzen ari da, alokairuekin gertatzen ari da, emakumea arraza elkar korapilatzen direnean langile klasearekin.
hor ematen diran injustiziak eta ematen nahi dian basakeriak nabaria dira. Donostik ematen zuen ez zuela etxegabetzen arazo bat, baina askotan definitu dugun bezala etxegabetze ikusezin baten aurrean gaude, hau da. Egunero ematen nahi dira etxegabetzeak alokairuaren arloan. Egunero isilik eta bakarrik etxetikan alde egiten dute ezin ordaindu edo auzotikan alde egiten dute ezin bizi dauden gazteak, pentsionistak edozein pertsona. Horri aurre egin behar dugu eta horre aurre egiteko sortu genuen tresna hori, nolabait ideia hori biderkatzen joateko, ez? Nolabait sindikatu izateko borroka guzti horien amalgama, baizik eta nolabait bultzatzeko autoeraketa prozesuak eman daitezkenak, badibidez grosen batzegona ja maizterren sindikatuen aurretik saretxea, edo orain sortu da egiako auzoan beste konflikto baten arian, eta nolabait autoeraketa elkarlaguntzaren bidez problemak amankomunean jarri eta gelditu errotarri hori. Donostiko maizterren sindikatura kanpaina bat egiten hasi ginen blokeetan ematen ari ziren egoeren inguruan, jabe bakarreko blokeak identifikatzen hasi ginen hiri guztitikan eta kartela jartzen pentsatzen genulako ematen ari ziala injustizia nabariak horko alokairutan. Segituan gurekin harremanen jarri ziren egia 22ko blokeko hainbat maizter. Nolabait horre ematen izalako espultsio prozesu bat. Sarebek nolabait bloke guztia saldu nahi zuen, negozio egin nahi zuen guztiarekin, publikoa zen Sarebeko patrimonio guzti hori saltzen ari ziren, fondo buitre baten bitartez, eta maizter hauek ikusi zuten nolabait sostengu bat egon zitekela ja galdutzat ematen zuten egoera baten aurrean. Eta hor bultzatu genuen autoerak eta asanblada bat egin zen egia bizirik auzo elkarterekin batera, maizterrak Donostiako maizterrekin, eta hor sortu zen autoerak eta prozesu hori asanblada bat, egia 22 izena dukana. Egian bertan ematen ari den arazo puntual bati erantzuten zion egoera batetikan sortu zen, Sareb eta maizter horiekin zeukan konflikto horregatikan, baina asanbladan bertan azaleratu dena da, ez dala hori arazo bakarra, obviamente. Egian ematen ari dela, hirian ematen ari diren, grosen ematen ari diren prozesu berdinak. Alokairu publikorik ez dago, udalak dauzkan planak aldakoenean, adibidez, berdin erango diote egiari edo groseri, hau da, aukera bakarra dagona etxe bizitza publikoak, alokairuzko etxe bizitza publikoak jartzeko zabatu egin du aukera hori, edo zabatu nahi du udaletxeak Kutxabanken eskutikan, eta orduan, arazo guzti horiek nolabait ematen digute pastela handi bat, gu pentsatzen duguna, neurri batzuk borrokatu behar ditugula, horregatikan gaur gaude manifestazionetan elkartu behar gera eta indarrak bildu behar ditugu, baina oso garrantzitsua da autoerak eta prozesuak garatzea afektatuen bitartez eta nolabaiteko auzo komunitatea inplikatzea saretxe horretan eta indartze horretan. Hau da, ez da kanpainen arazo huts bat, baizik eta masa kritiko handi bat sortu behar da. Hasi behar gera elkartzen arazoa daukagunak pertsonal bezala bizitzen nahi geran arazo guzti hauek kolektibo bilakatzen hasi behar gera eta indarra jartzen horretan. Kriston birajea egin barko luke udaletxa, baina biraje kompleto, hau da, kapitalaren interesen arabera mesedetan lanean ari den udal bat izatetik, udal gobernu bat izatetik, pertsonen, langile klasearen, langile gehiengoaren interesak zentroan jarrita bultzatuko lukeen etxe bizitza politika bat. Ze beharrak dauden aztertu eta norabide horretan jartzea neurriak. Desmerkantilizazioa argi eta garbi, rebertitu behar dira ematen nahi da merkantilizazio prozesu, gure gaurko lemak esaten duen bezala, etxe bizitza ezin da negozio bat izan. Orduan, hor, pitzatu egin behar da logika guzti hori. Gaur, Donosti, iman erraldoi bat da, funts putre, banketxe, inbertsore eta mota guztietako krapulentzako, edo hirian bertan kokatutzea. Askotan, pentsatzen dugu kanpotikan datorren zerbait dela, baina hiriko portzentai ez oso altu bat, baina altua bere aberazten ari da rentismo horretatik. Nik uste, udalak berak, inbertsore handientzako iman hori erakargarri egindan bezala, hiria erakargarri bihurtu duen bezala, hirian bertan putre txiki horientzako erakargarri bihurtu da familiak, auzokideak, gazteak, esplotatzea. Beraien nolabait kupo hori jasotzea eta nolabait guk askotan esaten dugu, se está fomentando una especie de rentismo popular, de, hostia, atea zure tajada.
bakoitza bere responsabilitatea dauka, baina guk uste dugu eraso berdinaren emaitza dela, hau da, negoziorako jarri da etxe bizitza, eta udalak berak proiektatzen duna da, egin zure negozioa, bakoitzak bere, atera ezala beretekina. Hori rebertitu behar da, buelta eman behar zaio pastel guztiari, eta guretzako oso garrantzitsua da, saretxeko lagunekin ere konpartitzen dugun irakurketa. Eta da, horretarako komunitate kohesionatutak, komunitate indartuak, elkar laguntza, elkartasuna, oinarri daukaten komunitate konprometitua behar ditugula. Nire itzena, Ola Sagasti, Jesus Ola Sagasti. Ez tontu izauzi zenean, ni hemen sartu nintzen noan 9 urte zeren, ikusi nuen atropello bazala gertatzen ari zena. Adibidez, hipoteka bat egin nun, Kutxabank egin, eta esan zidaten hau zela hobena, ez dakiz zer. Gero ikusi nun, danan kasgaula zijoala, eta interesak nola beran zijoazten, niri gero eta gora, eta nizan, hau ezinezkoa da. Hau ezinezkoa, eta jun banketxea, baina nola kristi zangote hau, ikusten den mundu guztian geisten tipuak ere, eta niri goraz. Hola da, eta gero eta amorro ondea, eta pensatzen, eta bai hasi beren abokatu batekin joan lanean, da dirua botatzen da. Claro, diruan ni bintzak ez da soberen, eta pensatzen besteek ez. Orduan, entzunun, ez da dezazen kontua, eta urbildu nuen, aber zezaten hauten hor, eta ikusi nuen hauen martxa, eta hau interesgarri da. Eta hasi nintzen sartzen, da ezagutzen, gero eta gehiago, eta ikusi ditut hemen, behar handiak, txirotasun handia ere, eta batzuk dana galduta, eta beste hemen denetarik ikusi ditugu, Zeukatenat, etzeukatenat, denetarik ikusi ditugu. Eta beste batzuk, bat ez, lur jota eta ez errez, da ikusten dugu emakumeak banantua eta umeakin, da etxe bizitza gabe, eta oso gaizki. Eta gero eta gehiago sartu gara eta ezagutzen gehiago eta handitzen da indarratzen. Nola nahi esan behar dut, nahiko azarren abilela gertatzen ari den jendeakin. Jendeak gehienak uste dute zuk egingo zulana eta bea etorriko da eta lortuko dula beha nahi duna. Adibidez, oain argi eta garri bezango izut, gertatzen ari dena antiguokoa. 500 bizitza baino gehiago direnak. Ez genekien, ez eta in extremin salbatu genuen bat, famili bat, eta igande batean lanian Madridekin, Rosa eta lanian da, lortu genuen gelditea da hori. Zen bere gainea zijoazten da, botatzea kalea. Gero ikusi dugu jendia ez dela maitzen. Ikuste dituzu 520 dira eta azaltzen bazaizu 10, kontuz, bilera batean. Eta esatzen dugu, guzen nintzako ari gara lanean. Homeste saiakera eta homeste bulta da, eta ikusten dugu, beak ez dira maitzen. Ikusten dut, zait daula, ia besteak iten diren bere egin behar duen lana, bere defentsan edo. Eta ni askotan esaten diet honi, hau ez da normala. Hau da normal, gu egarpegi ematen du berengatik, eta beak ez dute, ez dira aurkezten. Nahiko penagarri, ez? Baina gure auzoan Grosen baditugu etxe bizitza eskubideagatik lanean ari den beste talde bat, Saretxe. Eta honen inguruan lasa hitz egiteko, Jon Basterra gonbidatu dugu gure mikrofonetara. Kaixo Jon, ongi etorri? Iepe, arratsaldeon, mila esker gonbiteagatik. Bueno, lehen eta behin zer da Saretxe hori galdetu behar genizuen? Bueno, Saretxe gaur egun da Groseko auzoan dagoen etxe bizitza sindikatua, ez? Orain dela 5-6 urte martxan jarri genuen ekimen bat da, auzo elkartetik abiatu egiten dena. Eta, orain dela 6 urte egiten genuen hausnarketa, hortatik handatorrez. Azkenean guk ikusten genuen, alde batetik Grosen arazo larria zegoela etxe bizitzaren kontuarekin, eta gainera guk ikusten genuen auzo elkarte bezala etxe bizitzaren gaia erabate estrategikoa zela, azken finean bizilagunek ezin badute Grosen bizi, gerora landu nahi dituzun beste gai horiek lantzeko aukera galdu egiten duzu, ez? Azken finean, zure auzoko geruza hori eta sare horiek hautsi egiten dira eta jendea auzotik kanpo juten da, ez? Orduan erabaki genuen, bi ikuspegi horiek kontuan edukita, momentu horretan, kapazitate gutxiekin edo, baina, ekimen bat jarri nahi genuela martxan, non etxe bizitaren inguruan hitz egingo zen, ez? Hasieran asmoa bazen ikusita zeintzu ziren gure indarrak.
bueno, pues guazen kanpainak jartzea mai gainean, arazoa sozializatzera, eta hasierako urte horretan, hortara dedikatu ginen, ez? Bueno, pues, jaiak zirenean kartelak jarri, egun konkretuak zirenean pankartak jarri eta bar, eta gure lehenengo ekimena izan zen, ez dakitak oratzen zeaten, Miracruz emeretziko eraikina inguratzea globoekin. Ez dakite oroitzen dezuten, baina, bueno, Miracruz Kiskurra taberna ondoan dagoen eraikin hori, orain dela 5 urte okerez banago, bota egin zuten, etxe berri bat egiteko, eta momentu hartan aukera bat suertatu zen, patrimonio historikoaren alde zebiltzan talde batekin elkarlanean aritzeko, eta bakoitza bere perspektibatik ekimen bat jartzeko martxan, ez? Berez, eraikin hori babestuta zegoen eraikina zen? Bai, berez eraikin hori babestuta zegoen, ez? Orduan gu topatu genuen talde arkitekto o historialari talde hau topatu genuen, kasualia ez, horren inguruan lanean zebiltzan, eta batez ere patrimonioaren ikuspegi hortatik, ez? Gure ikuspegia bazen, ez beste bat, baina bai bateragarria zena, ez? Azkenean guk ikusten genuena zen, eraikin hori bota, espazio hori errebalorizatu, eta azken finean espekulazio prozesu bat egongo zela mahai gainean, ez? Eta guk antolatu egin ginen pertsonaukin, hori ere salatzeko, ez? Salaketa horrez gain, badituzue helburu batzuk, edo... Bai, bueno, azkenean hori, esan bezala, hori izan zen orain dela 5 urte egin genuen gauza bat, eta azken 5 urtetan gauzak zeharo aldatu dira, ez? De hecho, pertsona ezberdinak egon dira lehen sarea, etxebizitzan aldeko sarea deitzen genion hortan, jende ezberdina egon da tarteka, eta batzuk bejun egin dira, eta bar. Eta momentu honetan, koiunturarekin lotuta, eta egindako lanarekin, aldaketa bat eman dugu, eta sare izatetik sindikatua izateko aurrera pausua eman dugu, ez? Momentu honetan 10 eta 15 pertsonen artean antolatzen gera sindikatuaren barruan, lanak ezberdindutak eta bakoitza bere konpromiso mailarekin, eta gure helburuak bi dira, ez? Alde batetik Groseko bizilagunei babes juridikoa eta babes kolektiboa ematea haiek dituzten arazoei aurre egiteko, eta bigarren helburua eta nire ustez importanteena, auzoko jendea antolatzea, ez? Etorkizuneko desiatzen dugun gizarte hori eraikitzen juteko edo. Galdera bat, zergaitik sindikatu, zer aportatzen du sindikalismoak? Bueno, nik uste hasieran ekimenaren asmoa bazen pixkat, Pepito Grilloarena egitea, edo, jende bat jartzea, gai konkretu baten inguruan hitz egitea. Orduan ikusi genuen, sare deitzearena, interesgarria izan zitekela, eta azkenean, asmoa bazen ez, jende ezberdina biltzea zerbaiten inguruan, eta azkenean, sare bat jostea, ez. Ze aportatzen duen sindikalismoak? Nik uste gure bi helburuei zehara lotuta doala, ez? Alde batetikan, gure ikuspegia bada, gazteleraz esaten dena, cuanto mejor, eta zentzu hortan, bizi baldintza, geroz eta hobeagoak izateko tresnak mahai gainean jartzea ikuspegi asistentzialista batetik, eta baita ere bizilagunen autoantolaketarako espazio bat izatea, ez? Orduan, guk ikusi genuen sindikalismoaren kontua bat zetorrela gai honekin, ez? Pixkat salto egitearena lan esparrutikan igual auzoaren bizitza esparrura edo. Eta tranparik egin gabe ere, ikusita herrialde katalanetan ere, bertan ematen ziren esperientziak sindikatu bezala antolatu egiten zirela. Zu esperientzia hortatik zatoz, zu Katalunian ibilia zeara, eta suposatzen dut hor jaso dezula horren esperientzia, eta hortik dakarzula informazio guzti hori, ez? Bai, ni, justo saretxeko ekimena, egintzen urte hortan, bueltatu nintzen Bartzelonatik, egia da han ez nuela denbora asko eman ere, 6 hilabete eman nituen, baina zortea auki nuen nire kasuan Grazia auzoko ofizina habitatxa ezagutzeko, ez? Gaur egun ere Graziako etxebizitza sindikatua dena, ez? Bertan harremana egin nuen, azkenean nire bizilagunak zirelako auzo horretan pertsona batzuekin, eta erakutsi ziaten zeintzen haien planteamendua,
eta nola egiten zuten lan, ez? Eta, bueno, azkenean ni ikusita han zelan ematen zen, eta ikusita ere, Groseko auzoak ze egoratzegoen, no, hemen badaude antzekotasun batzuk, ez? Azkenean, gentrifikazioa kolpatzen ari da, bai leku batean da bestean, turistifikazioa ere, eta antzekotasun horretatik abiatuta, auzo elkarteko jendearekin hitz egin da, erabaki genuen martxan jartzea ekimena. Eta gaur egun nortzuk osatzen duzu Saretxe? Izen eta abizenak, esaten dut? Ez, esaten dut, nola iritsi zeaten zuek olako elkarte bat edo sindikatu bat osatzera? Bueno, esan bezala, hasieran kartelak eta leloak kalean jartzen ibiltzen ginen, eta pixkanaka, hori gorpuzten joan ginen, ez? Niretzako inflexio puntu garrantzitsu bat izan zen, Azorako kasua ezagutzea. Zuzen ere, Monika bertan ezagutu nuen, ez? Enteratu ginean, auzoan makroprozesu espekulatibo bat jarri behar zela martxan, eta erabaki genuen gure presentzia bertan egon behar zela, ez nolabait. Eta bertan azaldu ginean, hasieran bizilagunek antolatutako bilera batean. Gerora, guk eskaini genien auzo elkartea bizilagunei, eta bizilagunekin batera beste bilera bat martxan jarri genuen. Eta momentu hortatik, ez guztiekin, nahiko genuke, baina bizilagun batzuekin jarri ginen lanean, esan bezala bat Monika da, eta beste pertsona batzuekin. Nik uste beste inflexio puntu bat izan zela konfinamenduaren eta pandemiaren etorrera, eta hor beste aldaketa bat izan zen aholkularitza juridikoa jartzearena. Astelenero Hondarpe auzo elkartean egiten duguna 7 erditan, ez? Horrek azkenean eraman gintuen realitatea askoz ere gehiago ezagutzera, ez? Jendea tarteka idazten zuen, emailak bilatzen zituen, etortzen zen zalantzak argitzeko, eta azkenean ikusten duzu, benetan uste dezula ezagutzen dezula zure auzoa, eta hemen daude milaka realidade, zeharo ezberdinak direnak, eta orain arte ez direnak mahai gainean jarri, ez? Eta azkenik, esango nuke, 3. inflexio puntua izan dela, Azorako gaiari berriz ere etorrita, Donostiko beste bizilagun batzuk erabaki izana Donostin, Groseko auzora etortzea bizitzera, eta hutsak zeuden pixu batzuk berjabetzera etortzearena, ez? Momentu honetan salto kualitatibo eta kuantitatibo nahiko handia eman da, eta lehen esan duten bezala, momentu honetan 10 eta 15 pertsonen artean gaude antolatuak sindikatuaren barruan, lan lerro ezberdinekin. Bale, inor gehiago batu nahi balu zuen Saretxera, nora joan barko luke edo nora idatzi edo? Bai, bi modu edo gehiago daitezke. Pertsonalki kideren bat ezagutuko balu, zuzenean berarekin harremanetan jarrita, eta bestela, edo astelenetan, lehen esan duten bezala, arratsaldeko 7 erditan, Nafarroa Behera plazan dagoen Hondarpe auzo elkartean biltzen gera, bertara gerturatzarekin, harremanetan jarriko ginake eta pixkanaka azalduko genioke zein den gure funtzionamendua, edo beste aukera bat izango litzateke gure emailera idaztea, dela etxebizitza.gros@gmail.com. Hortaz aparte, Instagramen ere Saretxe_sindikatua bilatuta topatuko gaituzue, eta bestela Twitterren @saretxeg, okerez banago. Vale, Saretxe Grosen sortu da, baina galdera da, beste Saretxerik badiraen beste auzoetan, edo hiri osoan egiten duzuen lan, edo Grosen zentratuta? Gure ikuspegia bada oso auzoetan zentratzearena, ez? Ulertzen dugu auzoak direla antolatu beharrekoak, baina evidentemente auzoak bakarrik antolatuta gauza asko ez ditugula irabaziko ere, ez? Orduan, zentzu hortan ikusten dugu oso importantea dela beste auzoek ere haien dinamikan martxan jartzea, eta haien sindikatuak edo etxebizitza espazioak martxan jartzea. Momentu honetan, egian dago, egia 22ko etxebizitza asanblea da, hasieran okerez banago, egia 22ko blokean zentratu egiten zen etxebizitza asanblea da, baina okerez banago, momentu honetan, baina diotela auzo mailan etxebizitzaren arazoari ematea. Hortaz aparte, Donosti mailan antolatzen den Donostiko maizteri sindikatua dago, eta harremana zuzena dugu haiekin.
Zein esango zenuke dela Grosek edo gure hiriak dituen etxe bizitza arazo larriena edo larrienak? Hau da, aurrekoan beste hitzakoekin hitz egin da, galdera antzeko bat egin ziguten, eta saiatuko naiz antzeko erantzuna ematen, ez? Askotan nolako galderak egiten direnean, bai jotzen dugula zenbakiekin erantzutera eta ikustera estadistikak eta portzentaiak eta bar. Azkenean, egunkaritan irakurtzen duguna bada, Grosen etxe bat erostea dela ia ezinezkoa, eta lokailuan bizitzea alik eta imposibleagoa dela, ez? Orduan esan dezakegu hori dela nolabait arazo larriena. Baina zenbakiak beste alde batera utzita, erauzten nire generazioarekin, eta zirunik nirearen generazioarekin ere zerikusia antzeko aukiko du. Hor badago momentu bat non gurasoen etxetikan alde egin, eta claro, zure auzoan jaio egintzera, ez da? Eta zure auzoan bizi nahi duzu. Orduan zure autua bada, bertan bizitzea. Eskotan entzuten dugu, eske zu Grosen bizi nahi duzu, eske ni Grosen jaio naiz. Eta laguna Grosen dauzkagu, eta gure sareak. Zure sare guztiak Grosen daude, ez? Orduan, claro, azkenean guk ikusten dugun arazo larriena dira deitu geniona isilpeko erbesteratzea, ez? Beste Madrilera joten baldin magera, herrialde katalanetara joten baldin magera, bertan alokairuan bizien portzentaia oso handia da. Eta kaleratzeak ere oso handia dira. Rabaleko sindikatuko kideekin hitz egin genunean, horiek esaten ziguten, eske sindikatu aurkeztu eta hilabetera 200 desalojo genituen mai gainean. Pero Grosen ez da hori gertatzen. Grosen ez daude desalojoak, baina ez daude desalojoak zergatik. Epaileak ez durako mai gainean jarri desalojorako erabakia, eta orduan ez dugu ikusten telebistan. Ez gertatzen da. Eta Monikaren kasua, gero berak azaldeko du, adibide oso argia da. Isilpeko erbesteratzea zer da? Sekulako presio inmobiliarioa jasatea, sekulako presio ekonomikoa jasatea, eta azkenan zuk zeuk erabakitzea, ezin duzula aurre egin, momentu honetan afrontatu behar zuen gastuari, eta beraz alde egiten duzula. Baina nork esaten digu hori ez dela kaleratze bat. Zergatikan hori ez da kaleratze bat. Bizilagun bati, hilabete batetik bestera, 200 euro gehiago eskatzen badiote, zergatik hori ez da kaleratze bat. Hori kaleratze bat da. Pertsona hori behartu egin dute bere etxea uztera, modu batean edo bestean. Eta hori da, Grosek bizuen gaur egun momentu, arazorik larriena. Jendeak ezin diola aurre egin bere alokairuari, edo ezin dela emantzipatu, edo azken finean ezin dela bere auzoan biz. Hasieran esan dut, 1272 etxe turistiko daudela Donostian, eta horietatik, udalaren plan orokorraren arabera, 650 geratu beharko lirateke legez kanpo Donostia guztian, eta etxe turistiko eta pisu guzti horietatik, 150 pisu eta 16 gela, Grosen kokatuak daudela irakurri dut nonbait, zuek ezak notatzen duzuen Donostia, Grosetik zabiltzatela kantitate guzti hau? Hau kasi bitxigeri bat. Baina guazen ez pandemia garaian, danak konfinatu ginean etxean, askotan balkoian, balkoia, mide 1 metro por 1 metro, pero bueno, hemen kanpoan egon beste etxeetara begiratzen, eta zenbat etxe eta pertsiana ikusten dituen jetxitak. Claro, azkenean hori Grosek paretzen den arazo larriena, eta jendeak esaten du, nola posible etxeak egotea hutsak. Enpresariak direna o jabeak diren ere dirua galduko dute. Baina eske ez da horrela, porque eske udan alokatuta bakarrik 3 hilabetez urte osoan irabaziko dutena irabazten dute, edo gehiago. Azkenean turistifikazioa Grosen da gauza bat ikaragarria. Eske ikaragarria. Eta hau benetan sentitzen, ariketa hau egintzazue. Joan Grosetikan paseatzen eta begiratu eraikinetara. Ikusiko dituzue pertsana jetxita pilo bat. Pilo bat. Kapitalismoa horrela funtzionatzen du. Bere helburua ez da gauzak erabilpen logiko batetik jartzea mai gainean. Da diru irabaztea. Eta aukera baldin badakate 3 hilabetetan irabazteko urte osokoa, pues tranqui, pues 3 hilabetetan me forro a pasta y el resto del tiempo pues etxeagongo da hor, lasai. Orduan horregatik gure apostua ere bada, pues hainbat idatzietan esan duguna, ez? Bagatozela gurea dena berreskuratzea. Eta gurea da gure auzoa. Eta hortara goaz. Zuek sindikatu bezala baduzue udalarekin kontakturik edo interesatu dira zuen aldarrikapenengatik?
Udalaz hitz egin dezunean... Udal gobernuaz. Ez. Ez dira ez interesatu, ezuek ez dakit saiatu zeraten bereekin kontaktuan jartzen, edo bilerarik eskatu dezuen? Ez, hainbat idatzietan, bai esan degula, azkenan udaletxeak baduela horre, berak bermatu beharko dituela bere biztanleriaren eskubide guztiak, eta zentzurretan Azoraren gatazka mai gainean jarri genuena, bai gauza ezberdinak eskatu genitula, eta horietako bat bazan udaletxea mediatzaile bezala egotea mai gainean, ez? Azkenan ulertzen dugulako ustez, o teorian behintzat, udaletxea izan behar dela eskubide guztien garantia. Tremenda utopia, no? Pero... Baina ez, harreman zuzena ez dakago, baina arte behintzat ez. Udal talde batzuekin batzutan bai, baina... Maiatzaren 22ko manifestaldian eragile asko batu zineten lema baten azpian, zuk bertan esan duzu eragile batzuekin kontaktua zaudetela, Donostiako maizterrak eta bar, nola sortu zen manifestaldi hau egiteko ideia edo beharra? Hau sortu zen pisu turistikoen normatibaren harira. Oain dela, denboran ezakit, hilabete batzuk izango zian. Atea zen martxan zegoen normatiba, usten zuena lehenengo pisutukan gora pisu turistikoak egotea, irregularra zela eta auzitegi batek bertan bera utzi zuen, ez? Horre bizilagunekin plataformak, hainbat salaketa jarri zituen martxan, eta gu segituan batu ginen, bai gu eta bai Donostiko maizteren sindikatua. Hori izan zen lehenengo puntua, eta bai ikusi genuela, aprobetxatu behar genuela konjuntura hori guztia, eta suertatzen zen egoera, pixkanaka motorrak berotzeko hainbat eragileekin, eta inflexio puntu bezala jartzea aurreko eguneko manifestazioa, ez? Sindikatu bezala guk argi genekan, lehen esan dudan harira. Auzoetan sindikatuak egon behar dira, edo etxebizitza lantzeko espazioak egon behar dira, azkenean maila lokaletik ikusten degulako lana egin behar dela, baina zalantari gabe fronte komun bat osatzeko beharrare hor dago, ez? Saletxetik deitzen genion, deitzen genion Donostiko etxebizitzaren aldeko mugimendua. Eta gure ustez, horreko gunean bilerauk egon eta valorazioa hori izan zen, Maiatzaren 22ko manifestazioa izan zen Donostiko etxebizitza mugimenduaren lehen ekimen jendetsua, ez? Baina espero dezagun hori horrez amaitzea. Honek ere oraindik ibilbide luzea dauka, eta zalantzari gabe beharrezkoa da holako Donosti mailako fronte bat egotea egoera guztioni aurre egiteko, eta alternatibak ere ekitzen juteko. Ez dakit dauzkazuen daturik edo zenbat pertsona gerturatu ginen lanun bat hortan manifestaldira? Nik ikusi ditut, leku batean ikusi ditun 200, eta beste leku batean ikusi ditun 900. Segurazki, segun ze medio kontatzen duen, ez? Kontua da, biak zirela nahiko gertuko dak, eta 200 jarri izuna izan zen tipo, tío, ¿qué pasa? 200, benetan? Ez dakit, ni konparatuta, niretzako valorazio kuantitatiboa importantea izan daiteke, usteet ekimena jakin gabe zenbat pertsona egon ziren zehazki, usteet argazkia oso polita izan zela, baina valorazioa usteet kualitatiboa izan behar dela, ez? Eta bertan egon zen jendeak erakutsi zuen antolatzeko prestutasun bat, eta izan zen aspaldiko partez Donosti mailako manifestazio herritar eta jendetsu oso importantea, ez? Eta hor bai ikusi genuela, gerora landu beharreko espazioa edo jendea, ez? Azkenean, lehen esan duten bezala, inflexio puntu bat bezala. Ni bereziki remarkatuko nuke eragile pila bat zeudetela pankarta horren atzean, eta polita zela, ez? Stop desauzioz, Donostiako maizterrak, Saretxe, eta beste hainbat, egia 22, eta egia bizirik, eta, Maiatzaren 22ko manifestaldi hartan, pertsona ezberdinak elkarrizketatzeko aukera ere izan genuen, gure mikroarekin sartu ginen manifestaldian eta jendearen ikuspuntua jaso genuen.
Ni Loren Grosen bizi naiz, Saguez aldean, eta, hemen manifan nagoen, zen kanporatzen ari gaituzte Donostitik, espekulazioa eta gentrifikazio prozesuak aurrera darrai, eta zerbait egin behar dugu hori aurrean, eta aldarrikatzea gure hiria ere bada, eta gu hemen zahartu nahi dugulako. Oier naiz, Amarakoa, eta Donostian etxebizitza arazo larria dago, eta iritza zaite mobilizatu behar deula, etxebizitza eskubidean alde. Ni sorteuna naiz eta bizi naiz familiko etxe baten xentimoik ordaindu gara, baina hala iruditzen zait problema larria dela eta guztioi ere egiten digula, orduan denok behar deula ze egoera aldatzeko. Ikusten duzu zure burua Donostin bizitzen etxe horretatik ateatzen zeanean? Imposibilia. Ezinezkoa. Vale, eskerrik asko. Maria naiz, eta etorri naiz deialdi eritzetelako ezinbestekoa. Etxe bizitzan arazoa oso larria dalako iruditzen zait. Leheno bintzat Donostin pobrentzako tokia zego, baina ez pobre eta ez erdi mailako ez bakazu dirutza bat, hemen ezin ez bizi. Eta iruditzait ez dela gure erro hemen jaio izan, eta kago familia hemen, lagunak hemen, sare guztia hemen, eta jumar dugu inguruko herriak ja garesti daude ere. Osea, jumar dugu ezakin noraino, eta gure sarea hemen dago. Ez dakit. Galdetu diezazuke eta alokairuan zauden edo? Bai, alokairuan Lasarten. Eta ikuste duzu noizbait itzuliko zehala Donostira? Zaila, ez dakit. Irati Salsamendi naiz, eta Groseko Asamblea Feministako kidea naiz. Eta etorri naiz manifestaziora, iruditzen zaidalako etxe bizitzaren gaia larrialdizko gai bat dela gaur egun, eta importantea dela kalera ateratzea horren alde borrokatzeko. Alokairuan nago, egia esan txoiazo batean nago, zen rebotez iritsi nintzen etxe batera gurasoen lagun batzuen zena, eta horregatik, basikamente, nahiko alokairu duina daukagu, harremana propietarioekin ona da, baina oso kontziente naiz hori hemen Donostin eta orokorrean gure inguruan oasis bat dela eta horrela beharko lukela alokairuan bizitzea erabakitzen dugunontzat, baina ez dela horrela. Ni Anita naiz. Eta ni Bingen. Eta hemen, beste pertsona eta kolektibo askoki, etxe bizitzan eskubidea aldarrikatzen. Ikuste familia dukezuela, non bizizaten, alokairuan bizizaten? Bai, alokairuan eta egian, oraingoz. Eta garestia da? Bai, baina bizitzen hasi ginenetik gurea ez da garestitu eta besteak, bakigu garestiagoak badaudela, alegia. 5 urteko kontratua genukan eta mantendu zaigu, baina orain berriztu behar digutela eta susmoa daukagu igoko digutela, ez dakigu zenbat, baina... Ni Xalba naiz, eta etorri naiz, gaurko manifada, ustetelako hiria lapurtzen ari direla, gura auzotatik botatzen ari gaituztela, eta, espekulazioa, hiri honetan dagoen espekulazioak erantzunak dituela, eta, uste garrantzitsua dela hori azaleratzea. Eta igual manifa batekin ez da nahikoa, baina lagundu ezake hori azaleratzen eta kontzientzia pizten eta borroka pizten. Alokairuan nago, Intxaurrondon, eta 850 euro pagatze dugu jatean, 2 lagunen artean. Gehiagi? Soldataren erdia baino gai okuten da, así que, kantxa. Nire izena da nida. Zer egiten dudan hemen? Azkenean pentsudaleko, hemengo jendea, etxe bizitzak, denon eskura egon behar dutela, ez da? Eta hemen, eta gaina Donostian bertan, ez? Eta, gertatzen ari dena, lehen ere gertatu izan da, orain izugarri, etxe bizitzak, espekulatzeko, eta dirua duenarentzat dela. Ez bakarrik dirua duenak bizitzeko leku txukunako batean, baizik eta espekulatzeko, ez? Gaur bertan kontatu didate, parte zarrean, batzuk ari zela bizitzeko etxe bila, eta ikusi zuten aurreko astean etxe bat salgai. Eta, juntzirela ikustea, eta esan zuten ez salduta dago. Eta aste betera, berriro etxe bera dago salgai, 100.000 euro garestiago.
etxe bera, ez? Orduan bar ikusten dago. Adenok bizi gaitezen hirian bertakoak. Ni Grosen bizi naiz, naiz Grosen, eta horren ikusten dut, hemen jaio diren, gazte, auzoan bizi izan direnak, auzoko mugimendutan ibili eta gehienak kanpora joan behar izan dutela bizitzea, ez dela Astigarraga, Errenderi, edo Hernanira, edo kanpoko auzotan, ez? Ezin izan direla, beraien bihotze, eta gainera etxasko dago lautxik, biztanleria bera dijoa, ez? Populazioa, auzoan. Eta gero, izan nahi du, ez bada bertako jendea aur berriak sortzen da, azkenean, auzoak bizitza galtzen du, ezta? Eta horrekin batera jende gutxago badago, komertziak ere itxi, eta hortan hori ikusten da, gertatzen ari dela. Nabarmen gainera. Ni Pello naiz, eta hona nator, batez ere, lotsagarria delako etxe bizitza kontua Donostin. Eta hori 30 urteekin hartuta gaudela pisua konpartitzera, edo ez dagoela bermatuta, etxe bizitza eskubidea, ez da erreala. Formala baina erreala ez, eta horregatik. Alokarioan nago. Eta lauren artean 1.300 euro ordaintzen genituen, eta duela gutxi akordio bat egin genuen jabeekin, eta 1.200 euro ordaintzen ditugu, baina, hala ere gehiagizkoa iruditzen zaigu oraindik. Nire izan Jon Ormazabal, eta nago hemen bere biztanleak besteko nungo politika, estrategia, edo ezer. Presioen muga ezarri behar da lehen bailen, udalari presionatu bat zaio hori egin dezan, hau da espekulatzaile festa bat, eta geroz eta okerrago denok. Oraintxe bertan nago, bizitzen, Donostiako udalak dauzkan alokairu sozialetako pisu batean, Intxaurrondon, eta da 5 urteko muga duen alokairu sozial bat. Eta gero, ez dakit nola joango naizen. Baina badira kasu pare bat, gaur hona ekarri nahi izan ditugunak. Beraiek Monika eta Nerea dira, aurrez mentzionatu ditugu. Kaixo eta ongi etorriak, zemuz? Arratsaldeon. Monikarekin hasiko gera, eta eskatuko dizut, jakin nahi genuke zure kasua nola izan zen, zure kaleratzea edo zure estres puntu hori etxearekiko. Ni Gerran Bia sortziko bizilaguna izan naiz 30 urtez. Garai hartan Inmobiliaria Baskongada zala jabea eta beraien ikuspegia zen betirako bizitzea hor, baino ez kontratu vitalizio, baino bai esaten naizu 5 urtero berrituko dugu eta lasai egon eta beti premisa horrekin, ez? Eta sinistu genuen, baino etorri zen Azora, iaz, eta erosi zuen, erakina, eta erosi zuen Inmobiliaria Baskongada Sociedad Anónima osoa. Orduan, justu, kasualidadez, nire kontratua bukatzen zala hortzen. Eta burofax bat jaso nuen, esanez, hori, behin kontratua bukatuta, ja ez zala berrituko gehiago, eta listo. Orduan, deitu nuen korrika, eta ez nire aizue, baino ez diazuela berrituko, baino inoiz, oraingoz, edo jun behar dut ja, edo zer. Nahi bazu, hilabetero, ordaintzen badezu, hilabetero automatikoki berritzen dala kontratua, baino kontratu berririk. Ja, kontratu gabeko alokairu bat ordaintzen, ez? Alokairua, bai. Orduan, ez zidaten igotzen, ez zidaten berritzen, eta ez zidaten botatzen. Baino, hor zaude en el limbo. Orduan, bizilagune kantoratu zuten biletara joan nintzen, borrokatzeko prest eta presionatzeko prest berritzeko kontratu hauek, edo zer gertatzen den horrekin, eta, informatzera eta horrela. Eta hor, zeuden, stop desahucios, etorri zan ere bilerara, saretxe, eta orduan, ni saretxekin kontaktuan jarri nintzen, porque 2006an ni antolatu nuen que pasako la casa mugimendua,
garai hartan krisi aurretik nola hipotekakin zeuden arazoak eta, en fin, egoera kristonak eta bar, eta orduan, motibatuan nengoen militatzeko eta borrokatzeko ere sozialki eta mugimendu batean eta horrela. Orduan, esan nion Joni, mesedez hartzeko saretzen eta hortzen, zinintzen, pixkat mugitzen historia, ez? Eta, justo konfinamendu etorri zen, porque guzti hau izan zen otsaian, iazko otsaian. Osea, konfinamendu hilabete eta erdi aurretik. Hori da. Orduan, konfinamentuak dena nolabait gelditu zuen, ez? Eta buruan geneuzkan ekimenak eta bilerak eta borrokak pizkat gelditu ziren. Eta gainera estado de alarmagatik ezin zen kaleratzea, eta orduan pizka lasaitu ginen bizilagun batzu, kalean ez gaude, baina hau borrokatu behar da, eta en fin, ez? Orduan, hoxe. Orduan, nire asmoa zen, gelditzea hor, ez dakit noiz arte, baina, klaro, presioa oso fuertea zen, porque zinien kontraturik gabe, eta, en fin, beste batzuk, erabaki zuten ez ordaintzea, beste batzuei bai, adibidez nire amari, bai berritu ziotela justu aurretik, eta igo zioten 160 alokairua, konpartitu behar du pisua orain, bi pertsonekin, porque ezin du bestela ordaindu. En fin, kaso asko daude, ez? Diferenteak gainera. Beste batzuk daukate, suposatzen da, kontratu vitalizio, baina hori ikusi behar da legetasun hori, eta, lasai daude pentsatzen vitalizio dela, baina ikusiko da. Eta, en fin, egoera larriak, niri orain dela ja 3 urte zidaten berritzen, konpontzen ezer dena puskatzen zen, eta zu konpondu behar duzu, eta un poco pasando de nosotros mucho. Eta eskailerako argiri gabe, como ja ustea dena, hori ere da presio inmobiliaria, mobil inmobiliario ditzen diogu ere bai, eta hala da, eta horregatik Jonek esan duen bezala, kaleratze ezberdina daude, orduan, ez da ertzantza etortzen zure etxera, baina total, ezin dezu jasan batzutan, ez, egoera hori. Pixkat utzikeria da, ez? Usten zaituzte bakarrik, azkenean etxearen gastuak zuitotzen zaituzten arte, edo horrelako... Hori da, bai. Eta gaur egun nola zaude? Non zaude? Bai, nik suerte izan dut, eta etxe bizitza bat tokatu zait. Non barkatu? Udaletxeko babes ofizialeko zeran, nago orain, que no me lo creo, la suerte que he tenido, porque casualidad etorri da momentu larri honetan, eta iazko promozioan apuntatu nintzen, lista de esperan nengon, eta tokatu zait. Beste batzuk 10 urte pasa ditugu hor, eta etorre. Bai, nik 15 urte. Eta iazko promozioan, behitu. Eta, en fin, esan dut, ni suerte izan dut, baina bestela jun behar dintzen. Esan dut, ni urritik edo horrela nengoen bilatzen, porque mantzidaten como un año de gracia, zantzidaten como urte betez, bermatzen ziaten, ez dendula botako. Eta ordua pasit nintzania bilatzen. Eta, claro, izan da desesperante benetan. Osea, ez sartu mesedez idealista.com, porque da como el horror. Gero inmobiliariaen estafa izugarrizkoa da, el 12% de la anualidad kobratzen dute denak, gero bi hilabete de fianza, beste bat de garantia, beste bat sartzeko, 5.000 euro sartzeko. Bai, pixkat, entzulea jakin dezan, inmobiliaria bat, alokairu baten transizioa, edo, papeleoak egiten dizkizunean, urte batean ordaindu beharko zenukeenaren 12% ordaindu behar diozu,
bakarrik etxe hori zure esku jartzearren. Eta ez da hilabete bat. Ez jabeak, hori da larriena, nire ustez. Hori da, legeak gainean esaten du lan hori jabeak ordaindu beharko lukeela, baina egia da azken urteotan, urte batzut badira, hori inkilinoak edo maizterrak ordaindu behar dutela eta legez kontrakoa dena. Bai, ez que sindikalde jogatek esan zuen, hau estafa bada, eta hala uste dut nik. Eta izan da, orduan, 5.000 euro abernundik ateratzen ditu ni, gero ordaintzeko 900 euro, claro, ni bakarrik bizitzeko ezin nun, garbi zegoen. Orduan, bilatu behar nuen norbait bizitzeko berarekin, porque nola bizitzen zazuk bakarrik 900 eurogatik. Eta esatezu, klaro, eta grosen bizi nahi dezu, eta jonek esan duen oso, no, bai, eske grosekoa nahi, eta grosen bizi nahi dez, barkatu, baino, hala da. Orduan, como justifikatzea eta itzakiak bilatzea esateko grosen bizi nahi dezuela ja da, pasada bat, osea, eske nola da posible. Orduan, eta ez da egia, gainera, ni bilatu nituen, en todas partes, eta leku guztietan berdintxo, osea, larratxon ere 800 euro, en fin, keda Donosti mailakoa eta Gipuzkoa mailakoa esango nuke nik. Bai, leheno jarri dugun audioen batean entzuten da, nola gure auzoetatik ateratzeak, esan nahi du gu inplikatuta gauden sare hoietan, izan daitezke gure auzoko jai batzorde, gure auzoko eragile ezberdinetan, azkenean gure auzoan inplikatutik gaudenez, auzoetatik ateratzen gaituztenean, sare horiek ustutzen doaz. Orduan, auzo bat indargabatzen dute, hori, izan daitezke jai batzorde edo edozein beste eragile ustutzen dituztelako. Exacto, bai. Eta ez bakarrik hori, ere bai ikusten dugu ere grosen bertan, komertzioa, ez da aldatzen ari da ere bai. Asko. Daudela esmuzi asko, eta gosariak, eta surf asko. Eta esan nahi dut, bueno, grosekoak ere behar dugu beste zerbitzu batzuk, ezagik. Orduan guzti hori aldatzen ari da, eta orain, ni ez nago grosen, egia da, nire sarea eta nire betiko kindegiko neskarekin batzutan juten nahi zagurtzera. Osea, ja ez nago grosen. Eta, pozik nago esan ere, porque suerte izan dut, egia esan, baina seguro ez dengola orain grosen ere, osea, bilatuko nuke beste leku batean, seguro asko. Hori egiten dizute. Leheno aipatu duzu 900 euroko alokairu bat, Donostiarrak erena badakigu hori oso normala dela, hemendik kanpo entzuten gaituen norbaitek harritzen badu, hemen oso normala da, ez 900, baina 900etik gora izatea edozein alokairu normal, etxe normal batentzako. Eta Nerea, kaixo? Baixo. Manifestaldian erdian egin zintudan alako elkarrizketa azkar bat, eta esan hon txoin. Hau dena nahiago nuke lasai hitz egingo bagenu honen inguruan, eta abar, eta eskatuko nizuke zure historia kontatzeko mesez. Bueno, ni Nerea Arrizabalaga naiz, eta 2015 arte honintzan bizitzen San Francisco 26an. San Francisco 26 bloke osoa, nagusi berdina zan, gehiengoak zuten renta antigua, nik izan ezik, nik aktualagoa neukan, ni neukan alquiler con derecho a compra, eta, gauza da, etxeko nagusia hiltzanean, heredero zuzerikan ez zuela. Orduan, bere abokatuak, Andre horren abokatuak guri intzizkigun kontratuak eramaten dizkigunak, esan zigun, lasai egoteko, naiz eta Andrea hil, que teníamos derechos adquiridos, que íbamos a hacer las cosas bien, eta orduan guk bizilagunak antolatu ginean, eta, bain genuen etxea mantendu, jarraitzen genuen gure alkilerrak ordaintzen kontu korronte batean, non geratzen zen patente juzgatuan, ordaintzen jarraitzen genuela, ez genekien oraindikan udalak hartuko zuen, haziendak hartuko zuen etxea, alegia, edo herederoren bat azalduko zen. Orduan, antolatu ginean, gauzak nahiko txukunin genitun, ez? Porque gure asmoa zen bertan bizitzen jarraitzea. Eta, abokatu hau egon zen herederoen bila, guk ez genekin, porque, karo, guri hobeto zetorki gura bidez, haziendak berak hartzea
etxe bizitzak, ez? Pues, azkenean gauzak legalago egiteko, edo... Bai, eta parte implikatu bezala interes horiek ez izateko. Hori da. Zerbait zoik ekonomikoa, ez? Orduan, asalduzian ere primo segundo pila bat asalduzian, eta, bueno, gauza zen, beraiek esan zutela, lehenengo momentutikan, ez? Etxea asaldu ingo zutela, enpresa bati, eta egon ziren, enpresa baten bila, karo, gutarte hortan, egon ginen urte eta piko, alkilerrak ordaintzen, etxeak mantentzen, gure etxen fontanerizarazak eta gure poltsikotatik ordaintzen, eta ni nire kasuan egiez, etxe guztia eraberrituan neukan, eta eskerrak justifikanteak neuzkan, eta hori guztia mintzat kobratu izan nuen. Baina beste askok ezin izan zuten hori egin. Bueno, gauza da, heredero hauek enpresa bati lortu zutela saltzea, naiz eta abogatu honek esan guri lasai egoteko, zegu, karo, teníamos derechos adquiridos, eskubide asko geneuzkan, eta etzela guri horrela esan zigun, no sería tan fácil vender una casa con bicho. Los bichos éramos los que estábamos viviendo allí. Orduan, gauza da, azkenean, azalduzela lanin enpresa. Lanin enpresa horrek, bueno, zuzenean kalera bialdu nahi zigun, bizilaguna asko atzera botazian ze bildurrakin jolazte dute, eta gero gure abogatua hartu genuen, baina ja pixkat berandu, ja gure paper guztiak eta kontratu guztiak eta dena zeuzkan beste abogatu horrek, hasierako abogatu horrek, saldu gintuen horrek. Eta, beno, resumitzearen, azkenean lortu zuten bizilagun guztiak bildurraren eraginez kaleratzea. Zenean, kontura nijo nintzen urakera udaletxeko ofizinara bajaen ematea. Eta, bueno, konturatu ginen, uraken baja ematea jo nintzanean, nire etxe bizitza zegoen, duela 75 urte, hiltzan gizon baten izenean. Beraz, bloke guztiko etxe bizitzak etzeuden aktualizatuta, etzeuden plusbaliak ordainduta, etzegon la lei vertikal egina, eta udaletxeko ofizinako Andreak hainbeste flipatu zuen egoerakin eskatu zida mesedez asaltzeko nola gertatu zen kaleratzea, eta etxe bizitza horietan nor bizi zen, porque eske inorketzekin. Nei flipatzen zidan azan, udaletxeak hainbeste urte eta gero ezkonturatzea, etxe bizitza horietan nagusi bezala zegoen jendea, etzegola bizirik. Andre horren izenean berez etxe bizitza bakarra zegoen. Ze beste guztia etzeukan legalizatua edo aktualizatua. Orduan, hori guztia egin nuenean, nintzen al registro de la propiedad, bizilugana junginan, borroka oso luze izan zen, asko resumi dituet, baina junginan registro de la propiedadera konturatu ginen, etxe hau zegola sin la ley vertical egin gabe. Orduan, zan solar bat. Eta, karo, registrora junginanean, Andreak, pero ¿en qué piso vives? Y yo, pues en el 6º, y me dice, pero si aquí pone que es un solar, hombre, como comprenderás, yo en el caserío no vivo. O sea, es una casa. Hasi ginen guzti hori investigatzen, eta, esatezu, azkenean bizilagunek bildur hartu zutelako, eta etzegolako olako plataformarik, indarre egiteko, porque azteko udalak nahi izango balu edo antolatu izango bagina, udalaren aldetik ja bakarrik altzuten hori guztia geratu. Guztia legal jarri arte, porque, zegon dena, pues bai, esate izut, etzeuden ez metro karratuak, ez lei vertikala egina, dena kristo bat zen. Orduan ez egon horrelako plataformarik, eta ez genuen hainbeste indarrekin egin, saiatu ginen, gure abokatu ordaindu genuen, baina ja ez egon zer egiterikan, eta konturatu nintzen gero, kobroa egin genunean, etzela ezer legala izan, ze hori justifikatu gabe azaldu zen. Nik nire parteak kobratu nuenean, fin de añoan egiten dituzuen kontuak aktualizatzean konturatu nintzen hori zala un dinero negro mal dau. Horrela esango dut. Eta izan zen larin enpresari, bildurri gabe esate dut, eta saldu gintuen beste abogatu enpresa izan zen Aliter, beraz kontuz. Hori da ez duan ulertzen bai, zuek abokatu bat zeneuten eta abokatu hori pixkat klientez aldatu zen? Bai, segituan aldatu zen gainera, porque berak egin zigun hasieran Andre honekin kontratuak, orduan berarekin kriston hartu emana geneukan bizilagun guztiok, Andrea hiltzanean bera etorri izan gurekin bilera bat egitea gauzak lasaitzeko, esateko, lasai egoteko, que tenemos derechos adquiridos, que no va a ser tan fácil todo esto, bla, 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 eta gero konturatu ginenerako
ja, pues hori eredorekin zegon, ja saldu egin gintun, eta berak zituen gure paper guztiak, eta berak zeukan kontuetan guk ingresatutako diru guztiaren justifikazioak eta boterea. Osea, zan katxondeo bat eintzuna. Osea, saldu gintuen, jakin izan bagenu, seguraski bestera batera hasiera batetik. Eta gaina, teníamos todas las de ganar, Osea, eta gero esan ziguten etxeak saltzerakoan, emango zigutela preferentzia etxe horiek erosializateko en el mercado actual. Ja, claro. Bueno, nik izten eman nun, gaur egun ez diate oraindik deitu, eta nire etxea salduta dago, eta nire txaspiko prezioa dago etxe bizita salgai, ikuste bat zu San Francisco 26, eta balio du 720.000 euro. Gutako edonork erosi dezaken etxe bat. Bai. Eta orain non zaude? Ba, nik suerte daukat, parean lan egiten dudan tokian gurasoek bazuten etxe bat, eta bertan bizi naiz, ze nik auzoan jarraitu nahi bizitza, ni grosera sentitzen naiz, grosen daukat nire jendean, nire giroan, nire herria hori da, eta naiz joango, cueste lo que me cueste. Gora arroiak. Bueno, Jon, kriston kasuak entzun ditugu, horrelako kasuak normala dira, edo badakizue horrelako kasu gehiagoren berri? Bai, bueno, gainera goatzen naiz, justo, uste, nireak aipatutakoarekin, argi gelditzen den gauza bat dela, zenbateraino den importantea bizilagunak antolatzeko espazio bat egotea, ez? Goatzen naiz, nirea eta ezagutzen gara uzutikan, eta goatzen naiz, inkluso hori eman zenean, prozesu hori eman zenean, noiz bait ere etzien izan genuela, baina momentu honetan baiz izan ziren ere sindikatuaren astapenak, eta momentu honetan pues, ere guk ez genekan ez ideia asko, ez ere zein nondikan jo bar genuen, eta bar, ez? Ustez justo Monikaren kasuarekin, guri dagokionez aldaketa nagusina hori izan zera, ez akaso Azorako kasua etorri zenean prestatuagoa ginela, eta bueno, bintzat, espazio bat eskintzeko aukera hori ekortzeu dela, ez? Egoten diren kasu dagokionez, uste dut kasurik garrantzitsuena edo totxoena izan dela Azorako kasuarena, eta nirearena ere zalantzari gabe. Orain dela hilabete batzuk, egin genuen ikerketa bat, grose mailakoa, eta bertan ikertu genuena izan zen, jabetza vertikaleko blokeak, ez? Jabetza vertikala deitzen diogu portal berdinean, jabea pertsona berdina denean, ez? Guk ikerketa egiterako garaian, demagune, portal batera juten zera, eta bertan daude ezkerreko, eskaiatik ezkerrera 4 pisu, eta eskubian bestera, ez? Danak izatea jabetza berdinekoak. Guk ikerketa egiterako garaian ez guen horrela planteatu, jarri genuen jabetza berdinarentzako 5 pisu. Eta ikerketa momentu honetan datua ez dut horitzen, hor mapa bat publikatu genuen, gure saretan sartzen baldin bazate ikusiko ez dute, eta esan flipatu egin genuen, zenbat pisu dauden, zenbat pisu ez, zenbat bloke dauden grosen jabetza bakarra daukatenak, eta hori, amentan Donostin eta Grosen dagoen drama garrantzitsuenetarikoa, ez? Bizi garela auzo batean, non pertsona batzuk jabedunak direnak daude, eta kasi gure bizitzarekin negozioa egiten dute, ez? Horregatik jendea etortzen denean asesoria juridikora, normalean egiten dugu lehenengo gauzatzen da, guk kontratu hartzen dugu, ikusten dugu zentzu diren pertsona horren baldintza konkretuak, sartzen gera hori ikertzera eta planteamendu juridiko bat mahai gainean jartzera, eta eskatzen diogu normalean bizilagunari bere bizilagunekin hitz egitea ikusteko jabetza berrina dakaten. Azkenean horrek ahalbidetzen du borroka kolektibo bat martxan jartzea, ez? Baino esan bezala, nire ustez, nireak esandakoa argi uzten du zenbateraino den importantea bizilagun guztiak antolatzeko tresna bat mahai gainean jartzea. Eta Monikaren kasuarekin lotuta, azken finean 2 kasuak ikusten baldin baditugu, hemen oinarrian dagoen arazoa da, etxe bizitzaren ikuspegi merkantilista, ez? Hori afondoan ikusten dugun arazoa. Nola da posible etxe bizitza izatea produktu bat salerosketarako? Mundu guztiak behar baldin badu etxe bat. Mundu guztia bizi behar da etxe baten azpian. Eta bada jendea etxetik kanpo dagoena. Eta hori borrokatu egin behar deguna. Lehen esan dudan bezala, cuanto mejor, mejor. Baina gure amaierako helburua beti izan behar da etxe bizitzaren desmarkentilizazioa. Etxeak dira erabiltzeko, ez negoziorako. Eta inork ez daka eskubiderik, oinarrizko eskubide batekin negozioa egiteko.
Teoria gure bizitzekin espekulatzea. Hori izan zen manifestazioaren lema, ez espekulaziorako, baizik eta bizitzeko etxeak. Esan berriro, inor zuen gana gerturatu nahi balu, nora idatzi beharko luke, edo nora jo? Bai, bi aukera. Edo astelenero, arratsaldeko 7:00 Nafarroa Behera plazan dagoen Ondarpe auzo elkartean egoten gera, edo bestela email bat bidaltzea etxebizitza.gros@gmail. Eta Instagrama eta baukezu ere, bai? Instagram, hori da, Instagramean ere hau un perfil más juvenil. Saretxe _ sindikatua, eta bestela Twitterren ere saretxe. Vale. Eta bukatzeko azken galderak pare bat okurritzen zaizkit. Zer egin beharko luke udalak, edo zerekin hasi hau aldatzen hasteko? Jon? Bai, hau imaginatzen jende batentzako izan daitekela txokantea, edo, bueno, hemen bakoitzaren duen pentsakeraren arabera, edo lo que sea, ez. Zalantzari gabe, hutsak dauden etxe bizitza guztiak publiko egitea. Hori lehenengo pausoa. Izena, prozesuari, al nuen esan etxe guztiak espropiatzea, baina jendea igual izutu egingo zen. Berdin zait izena, berdin zait prozesua, hutsak dauden etxe bizitza guztiak publikoak izan behar dira. Eta alokairu sozialera bideratu egin behar dira. Kataluniako kasura juten baldin magera, orain dela hilabete batzuk, onartu egin zen, alokairuak izin zutela superatu soldataren 30%. Nik nire soldataren 33% pagatzen dut. Eta hala ere, iruditzen zait asko dela. Planteamendu integral bat osatera jarriko bagina, gure ikuspegia bada, 1,5% ez dukera pasatu beharko. Zalantzari, galderari entzun da, ikerketa bat egitea, ikusten grosen zenbat etxe huts dauden, eta hori guztiak alokairu sozialera bideratzea. Hori lehenengo pausoa. A ber, Monika? Eta piso turistikoen lege hori nola epaitegiak atzera bota zuten, baina gero defekto de formagatik berriz ere jarri dela, mesedez berriz begiratzea hori, porque lizentzia gehiegi eman dira grosen bertan, batez ere. Así que hori ere, mesedez, aldatzea. Oso ondo, eta Nerea? Nik esango nuke, azteko udaletxearen eredu guztia aldatu beharko lukela, alkilerra, auzo bizitza guztia aldatu beharko lukela, komertzioari begira ere gauzak aldatu beharko liratekela, eta uste detela, pandemia hauta gero, konturatu behar gerala, turismoa ezin gehala bizi. Eta ez azteko Gros auzoa beti izan dela tailer eta mekanika eta 1000 gauza zeuden auzo bat, langile auzo bat izan dela, eta ordun bai zegoela bizirik. Ze pandemia etorri denean ikusi dugu herria auzoa hiltzen ari dela, eta hori udaletxearen ereduaren arazoa da. Berak egin behar du zerbait. Oso ondo. Nerea, manifestaldian esan zenian gauza bat gustatu zitzaiana, zer esango zenioke zuen situazioan, sufritzen ari den pertsonei edo olako situazio bat pairatzen ari den pertsonei? Antolatzeko, laguntza eskatzeko, gaur egun badaudela horrelako plataformak lagunduko dietenak, eta batez ere beraiek bildurrarekin jolasten dutela, gure bildurrarekin jolasten dutela, eta ez sukunbitzeko beldur hori eta laguntza eskatzeko hor gaudela, gure auzoko aldegun behintzat apoioa emateko. Pelea kopon. Hoi da, eutxik. Jon, zu zerbait esango zenieke? Nereak esan duen berdina, ez? Hemen gaudela. Honi guztiari buelta emateko antolaketa dela bidea, eta antolakuntzaz, etxe bizitza, auzotik eta osoarentzat. Eta Monika? Hoixe, hemen gaudela. Eskerrik asko hirurei eta animo pila. Eta entzule nahi bazen dute badakizue, saretxe bagor Instagramean eta sare ezberdinetan, Nafarro beran badaukate beraien bulegoa, beste, Groseko eragile batzuk bezala.
Eta gure kasuan, badakizue, gure podcast guztiak iVooxen dauzkazu entzungai, Facebook, Instagram, Telegramen ere taldea dugu, bueno, betiko txapa. YouTubeen ere batzutan bideotxoak igotzen ditugu, eta aizue, eskerrik asko hiruroi, eskerrik asko hemendik pasatzeagatik, aurpegia emateagatik, eta eskerrik asko ere bai podcast hontan parte hartu duzuen guztioi, hor manifestaldian gerturatu zitzaizuen tipo horren mikrofonoari galderak eta erantzuten, eta mi esker denoi, eskerrik asko zuei, Jon, Nerea, Monika, eta laizter arte, aio. Bai, aio. Aio.